Egunon lagunok, zeran zaudete, negondo edo hori espero dut. Bueno, orain txertan ikusi duzu ez elekartzen dizuetan gaurko egun honetan, bale? Ez da oso zaila egitea. Dira, soarit losberdinetako hortu bat, ikusten duzunez ez da oso badeko bere goza, baina ez da oso zaila, beraz, hasiko gara egiten, bale, hemen pizkatarago, ez molestatzeko guzti hau. Eta azteko, hasiko gara hemengo erdiko lerro, ikusten duzunez goza batxo josten ari dira oraindik. Hasiko gara egiten erdiko lerro hori, nik egin nuen, ez dakizimatekoa, amarrekoa uste dut, bi, lau, sei, zazpi, sortxikoa. Orduan, hasiko gara, hemenik egiten, adibidez, hemen, bat, bi, iru, lau, sei, zazpi eta sortzi. Pizkate izabalduko dut oraintxe bertan, momentutxu baten, hemen joperrak hartuko ditugu. Ez zaitoran nabartuko euskaraz dudalako. Eta pendik bilatuko dugu, a ber, segundutxu bat, aurkitzea. Orain ez ditu dara aurkituko, txorduan. Hemen holan egingo ditugu, hemen joperrak jarriko ditugu, epa. Hain aukenduko dute egun segundutxu baten, haueko ere, eta orain baulak jarriko ditugu hemen behan, zaudete, non zaudete, hau da guztia ondo prestatuta dudale ikusten duzuenez, hori da bat eta hau da bestea. Horren azten gara bat bi eta bestera, bat bi. Horan, da espazio osoa, eta erabiltzen ditut biak espazio osoa erabili ahal izateko. Bestera ezin izango genuke espazio osoa aprobetxatzea. Hau hemen itxita, paraz afuera, holan. Adibidez, eta ja dekogu beko zera, urjauzia esango dugu. Orduan, orain txertan diguzudan, hartuko dut hemen hau, epa, hemen hau eta momentu zorrekin uste dut hemen hau eta hemen hau kontasunakin soberan, bale, kontratu nahi zena aprotxatzen azteko tokiak hau kenduko dugu eta jarriko diogu eta hemen gauza bera aukenduko dugu eta jarriko diogu. Zue kontratuko zareten ez, hemendik ero urjauzia joango da, bale? Hau joango ditzatek hemen, holan, eta holan. Eta jarriko dugu adibidez, artile gorria, hau hemen holan, holan, bestaldean berdin, bizkanaka. Aprobetxatuko dut hemendik agurtzeko berriari edo suskriptore berriari ongi etorria eta eskerrik asko nire bideoak eta bar ikusteagatik. Niretzat hori itxela da beti, esaten duan bezala. Ala, antzerkia trastornatuta gutxi nau. Bale, orduan, prestatuko dugu bekoa, estruktura basikoa esan dezagun, baina eren prestatu behar dugu hau. Hau da, inverter bat, hau inbertzioa egiten du, invertitu egiten du, eta gero RS nanlatz edo ezagunago da snorlatz bezala, era bietara deitzen zaie. Beraz, prestatuko dugu hemen, hau, holan, hemen, beraz, egingo dugu solairuka artile kolorearekin, hau hemen, eta orain, bat, bi. Hori, eta bendik etorriko zen seinalea. Eta estaldean, berdin. Holan, hau hemen, bat, bi, iru,
bat, bi, bat, bi. Vale. Eta seinalea atzetik. Hori esaztu. Seinalea hemendik. Vale, urrengokoa. Seinale horiek toki batera entxufatu beharko genuke. Vale, eta gero RS narlantza daukana da RST-oa behar duela beti. Beraz, RST-atzeko beste botoi bat jarri beharko dugu. Liko duguna hau. Kasu honetan, gorria erabili beharrean, berdea erabiliko dugu adibidez, eta horretako botoi hartuko dut. Eta berdea erabiliko dugu RST-atzeko. Engo duguna da zirkuito bat, eta banan joango batzen eskumatik eskerrera RS-en aldatzak. Vale? Beraz, ziko honetatik, eskumakoatik, eta holan egingo dugu, tin bat, hau, hemen beharko dugu, eta hemen diketorko da, bale, hau imaginatetuliko dira bat, bi, iru, lau, bost, 6, 7, 8, behatzi, eta hamar. Hau imaginatu etorriko dira, mendik, a ver, mendik ere prestatu dugu, bi, iru, lau, bost, 6, 7, bi, iru, lau, bost, 6, 7, sortzi, behatzi, eta, opa, katxiz, hamar, ala, itxusi. Vale, orduan, bat, bi, iru, lau, bost, 6, bat, bi, iru, lau, bost, eta 6. Egingo dugu lan, hau jarriko dugu, epa, hemen, hau hemen, eta pipa, eta hau hemen aktibatuko da sistema guztia. Eta gero resetatzeko beraz, ere emango dugu hemendik, ona. Eta hemen erreseatuko du, hemendik erreseteatuko da gure sistema osoa. Hau hemendik joango litzateke, eta onuntz joko luke, eta gau esaiten ari da. Venga, jar. Vale, euneri aldiz, hemendik etorri beharko litzaioke erlesetatzeko energia. Vale, plaska. Orduan, orain, bigarren solairu egiteko, lehenik eta behin egur pizkat beharko dugu egiteko, euskariak edo joango diren tokian, edo egurra, edo nahi duzuen gauzarek nik egurra ediko dut, pues, gauza bakoitzaretzako elementu edo material ezberdin bat erabiltzeko, eta lan ez gara liatzen, venga. Eta hemen, adibidez hemen ja, joango litzateke, ala, mundua apurtzen. Eskailera, eta niko benatzen dizuet, bat, bi, iru gora egitea, bale, hemendik iru gora egitea, beraz bat, a ber, bat, bi, eta iru. Hemen estruktura ja txikitxo bat prestatzea, logarrenean. Hori da, holan. Hau men joango litzateke holan. Eta orain lurra. Lurra hemen, paka, sortzi. Hor. Orain nago hemendik. Epa. Harin hori. Eta hortik jetxiko lirateke ura. Vale. Orain. Bigarren solairua. Berdea ez. Arroza adibidez. Bigarren solairukoa beharko ditugu hemen. Pistoiak. Eta hemen antortza konektatzen. Eta hemen ja sistema. Emango dugu pare bat linea, bai. Bada espada, gero soberan dagona kenduko diogu lasai. Ez dute egunez. Vale. Beraz, hemen vale, primeran jausten. Jarriko dugu hau. Basikoki, bestaldean ez dut jarri. Hoberena naizelako. Denbora galtzea delako,
eta ikusi duzu jabin nola, eta listo. Vale, orain beharko dugu, hemen, behan bezala, lerro bat, holan, hau, eta hemendik, konektatzen guztia. Vale, beraz, orain behar dugu, egitea, hor behan egin dugun, ai, tangatu zait batzutan atangatzen zaskite, ez dakiz eretatzen zain Minecraftoneri. En fin, orduan, behar dugu, hemen behan bezala egitea, bale? Orduan, hori egiteko. Goian ez genuke behar, edo bai behar genuen. Bai behar genuen, kontuan hartuta, egotzen zela egola bueno, depende, orduan. Nik hemendik, trako dut, hola, bale, hau da, gora joateko, goiko solairua joateko. Honekin egiten dudana da, inbertsionatu. Gusten duzunez, inbertsionatu egiten da. Nik orain, onaltzen naiz, eta hau aktibatuta dago. Eta zaretatzen da, nik hau desaktibatuta behar dudala. Beraz, hau holan, hau hemen, hau hemen, hau holan, baina hau aktibatuta egongo. Esa, desaktibatuta egongo da. Hori da. Hau hemendik holan, primeran. Hemendik holan, plaf, plaf. Hau aktibatzen denean, hau aktibatu... Ez, baina orduan, ez, txon, hemen ez. Hau aktibatzen denean, hau guzti aktibatuta garatuko da. Hori da, bai, hori da, bai. Hori sebera. Hori da. Eta orain hau konektatu behar dugu, ona. Beraz, nola egingo dugu. Bueno, ba, oso horrez. Ba, hemen dikigoko gara, la. Plof. Karo, kontuan hartuta, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hamar, egon, zin dut holan egin, a ver, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, hori da, orain bai. Vale, justo helduko zaio. Beraz, nik frogatxo bat egin nahi dut. Botoi txop, ez dut beharrezko botoia. Baina horkoa ez da... Beraz, min bai behar dut hau. Hemen inbertsio bat egitea, beharrezkoa da. Ikusi duzuenez, hau. Holan egitea. Beharrezkoa da. Holan. Ta. Ui, behatxak eta bi. Ara, hau fuera. Eta hori guzti ateatuta garatzen da. Eta ere ez, orain, hau, hemen egiten da danean. Hori aktibatuta garatzen da. Har. Vale. A ver. Tendrán konpontzeko. Hori afektatuko dio, teoria, ez, zinut horre jarri bestera,
Ara, nik ezin da etorri. Ahar. Bigarren mailako arazoak. Hau oso normala da, hau da, froga egin, eta azkenean egingo duzu, Ikusten, listo. Orduan, orain teorian, ondo joan beharko litzateke. A ber, hau aktibatzen dut. Eta ona, ez da heltzen energiarik. Igual izango da onagatik. Vale, orain bai. A ver. Ahí. Nauken duta. Hau emon. Eta hain, hau. Bueno, hau aktivatuta geratzen da. Hau ez delako, ez dugulako erreseteatu. Listo, orain bai ikusten duzuene. Hau, hop. Ondo. Eta hau. Vale, primeran, orain bai. Orain bai. Epa. Orain bai, eta ondo doa. Ondo. Orduan lagunok, barkatu nazazue egin dudan mosketagatik. Sointzako segundu bat izan da, niretzako ordu batzuk, besterik ez. Hemen indoazen egiten sistema hau, bale? Bigarren solairua, nik 3 solairo egingo ditut, baina nahi beste egin dezakezue. Beraz, gustora egin dezakezue, nahi beste. Ordu, niko bendatzen dizuet hau polita geratzeko, bale? Atzetik eramatea, pare bat bloke edo, hortze adibidez, hemendik, eta gutxenez hemen lotzea, eta hau ematen digun abantaia da, holan. Bale, nik orain, hau hemen jarriko dut, bestaldean bezala, hau hemendik, taka, hau, eta hau. Bale, orduan, nik orain hau, eta beharko nuke, holan bada espada, eta beharko nuke mendik ateratzen da, euterako litzateke, bale, hemen inbertituta dagoenez, ez genuke berreiz inbertitu behar ez ezer. Hemendik ateratzen delako, beraz hau da, bien burmuin bait memorizatzaile edo, esan dezakegu bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bale. Bat, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Bale, normalan 15 aguantatzen du resto, nahi, baina nik gustatzen zait 10 lokero jartzea, baina, bueno, bat, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Bale, orduan, orain konpletatuko dugu eta guzti ondo badoa, biak ireki barko lirateke. Hori da, eta orain, hauek itxi hau ez dagolako konektatuta. Hori da, primeran. Orain, ondo goaz, orain errezatuko dugu hau. Bale. Eta gure hirugarren sorailua honekin namantzea joantzeko garatu bat, 2, 3. Eta hemen plataforma montatu. Osa, urrengokoan. Hori da, urrengokoan plataforma epamenez. Holan, eta orain 8, bat, 2, 3, hau oso egiten ari da. 2, 3, 4, 5, 6, 8. Hau hemen. Hori da, perfecto. Hemen behan orain gero kenduko dugu, baina momentuz hau holan jarriko dugu, gero hor eura jarri beharko dugulako, eta okentzean hori urjauzia geratuko da. Bale, orduan, orain amaitzeko gure hirugarren sorairua. Bale, orduan, orain gauza berbera ingo dugu momentuz. Hemen zera pistoi normalak erabili aldizu perfectamente. Zituzu behar pistoi itxaskorrik. Hain hauek hemen.
eta hauek hemen. Orduan, orain zer egin behar dugu, seinalea ona gora ekarri. Seinalea hemendik ekartzen ari gara, beraz, hemendik ekarriko dugu, bale? Ona, beraz, hemen ere prestatuko dugu hau. Vale, primera. Hau hemen holan, taka. Vale, beraz, seinalea ona heltzeko, ekarri behar dugu hemendik adibidez. Orduan, hau besten denean, hemendik ekarriko dugu, adibidez. Orduan, teorian nik segundutxo bat, proba bat ingo dut. Vale. Ez du afektatzen. Vale, segundutxo bat pentsatzea. Zer hau konpontzeko. Vale, badakit, nola egingo dudan. Nik hau hemendik aterako dut. Holan. Orduan. Hau, bestuta dagoenean, hau bestuko da eta hau itxaliko da. Eta eraz hemendik gora. Vale, ez da ezer, holan beste munduko ezer. Guk hona heltzen gara. Eta guk ebendeko gure antortxa polita. Guk hau holan izango dugu. Entlestona, eta behar dugu bait bateko behar dugu erlezen lan latz bat egitea. Irazeko gula hemen bertan. Hau hemen, hau holan, primeran, eta orduan hemen dikateltzen danean, hemen prestatuko dugu, txakurra zaunka, trena da, txakurra di trena esaio asko gusten duzuen ez. Fin, hau hemen dikaterako dugu, eta, listo, konektatuta lerro hau, eta orain, hemendik bere, jarriko dugu repetidore bat, eta, bat, bi, iru, hemendik atun emango dugu, adibidez, hemendik errenako dugu, onarte, eta hemen ez dugu ezer gehiago jarri behar, badugulako hor ez lezen aldatz bat, konektatzen duela biak, begarren soliroan egin dugun bezala. Lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10. Bat, bi, iru, lau, bost, 6. Hemen badazpada jarriko dut. Eta hori konektatzen ditugu. Beraz, orain teorian, hau prestatzerakoa, hau saltzerakoan, guztiak zabalduko lirateke, hori da. Eta orain, hau ez dut konektatu, bale? Orain konektatuko dut. Adibidez, mendik, egingo dugu, mendik aterako dugu. Egingo dugu lan. Adibidez. Bueno, orain ez dugu behar, hainbat, holan egingo dugu, hemen antortxat jarriko diogu. Eta gora. Eta gora joango gara. Eta gora. Eta gora gorduan nik uste dut, hemen bertan, gutxi gora behera. Orduan, hau ja, hemen jarriko genuke, eta hau ez, hau baizik, bat, bi, hau hemen, venga. Listo, konektatuta dago ja, beraz, hemen hau aktibatzen dugunean, hori resetatuko da. Faltatzen da, beko hau konektatzea, eta beko hau konektatuko dugu nola? Beitu, oso erreza. Atzetik eramango dugu. Beitu, mendik, taka. Adibidez, mendik atzetik, eraman dezakegu. Onarte. Eta, adibidez, hemendik hartu seinalea.
Hori da, primera. Guduko hemen bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Taka. Bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Beste bat. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Beste bat. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Beste bat, eta orain ez badut txarto gogoratzen, inbertituta izan behar dut, ez. Ezta? Hori da, ez. Vale, ondo, beraz. Opa. Lag, eskerrik asko. Ondo. Vale, ez dakiz eratik batzutan eta geratzen zait dena. Vale, bi, iru, lau. Beraz, teorian nik orain egingo nuke hau guztiak bizten dira, eta orain hemen jartzerakoan guztiak itxi egiten dira, eta orain amaitzeko tutoreston honekin faltako litzateke, a ber, non dago bir garagardoa ura esa fuera, eta hemen ura botako beharko genuke, hau guztia bete arte. Epa, ez! Ui, ze suerte izan dugun. Vale, lasai. Ez. Vale, ez dago. Vale, guztia plano dago, eta beraz, egiten dugu. Eta listo, ur jauzia deko goetik bera. Eta ez dugu behar. Hau zueran dago, horan noltzi dezakegu, eta ikusten duzuenez. Primeran geratu zaigu, gero landatxea izango litzateke, eta listo. Argia arazoak baldin eta badeko zuen, hau erabili duzu ahal duzuelakoko baten barruan, nola konpondu, behitu, zergatik egin dugu lehen hainbat altoratakoa, bueno, zuek egin alduzuelako holan, eta hemen, adibidez, hor, buga, behitu, bugeatuta dago, bugeatu da, hor adibidez, holan, antortzak jarri, eta, bueno, bi aldetan, eta solairu ezberdinetan. Begatu zaizkigu hemen antortzak, baina, bueno, hau zen daiteke granja automatiko ona, bueno, semi-automatiko, gero zuek landatu beharko duzuelako, beraz, hemen eskailera jarri, bale, nik, gomendatzen dizuet, hor eskailerak jartzea, bale, guk jarriko ditugu, dida baten, taka. Gero ja hori itxi alduzu hemen kutsatxo bat, nahi duzuen bezala, hemendik bugota, eta abar. Eta ikusi duzuen ez nahiko nada, asko ematen du, emaitza egokiak. Eta esterik gabe, hau izan da gaurko tutorrestona, guztok izan baduzue, badakizu ez erin behar duzuen. Gogoratu, hemen sarrera, eta hemen reseteoa. Gogoratu, ez zerratu. Eta besterik gabe, guztok izan baduzue, badakizu izan behar duzuen, eta urrengora arte lagunok.